Bai, egunon, lagunok, Jose Mari Manterola naiz, eta lehenik eta behin eskarrak emain nahi neskioke batzorde antolatzailei, hemen hitz egiteko aukera eman didalago. Bai, gure nire helburua izango da gure eskualde, Debabarreneko eskualde sanitarioan gertatzen diren infekzioaz hitz egitea, 18 urte arteko pertsonetan, eta zein diren infekzioien mikroorganismo eragileak. Metodoari naizela, infekzioak identifikatzen ditugu ohikoa diren metodoen bitartez. Adibidez, lehenengo irudian agertzen da azterketa mikroskopikoa, antigenoen detekzioa ondoren, kultura, antibiogramak, sistema automatikoak ditugu, identifikazio eta antibiogramak ere egiteko. Esan behar dut, arnaz aparatuko infekzioak birikoak diagnostikatzeko oso lagin gutxi bidaltzen dizkigutela, eta parotitisa eta kukutsestula Donostiako ospitalean diagnostikatzen direla PCR teknikaren bitartez. Emaitzaren dagokionez, lehenengo hasiko naiz, gernu infekzioak aztertzen. Hala, 122 gernu kultura positiboak izan ditugu, gehienak erdia baino gehiago 4 urte arteko umeetan. Horien eragileak honakoak izan dira. E. coli 100 alditan isolatu dugu, 11 enterokoko, 9 proteus mirabilis eta 4 staphylococcus saprophyticus besteak beste. Hortaz, E. coliik 4tik 3 E. coli dira. E. coli handuien 8% amoxicilina clavulanikorik erresistenteak izan dira. Eta 2,5ek espektro zabaleko beta-laktamazak izan dituzte. Honek esan nahi du, bigarren belaunaldiko cefalosporinarekiko erresistenteak direla, adibidez, cefuroxima ez du balio tratatzeko infekzio hauek. Eta hirugarren belaunaldikoak, adibidez, cefotaxima edo ceftazidima ere askotan ez lukete balioko. Zein diren beherakoen eragileak? Esan dezakegu, izan ditezkeela bakterioak, virusak eta parasitoak. Bakterioen artean, ohikoena Campylobacter izan dugu. 315 isolatu ditugu. 308 Shigella sonnei eta 16 Salmonella enterica. Campylobacter mantentzen ari da. Aldiz, Salmonella enterica egoera edo joera garbia dago jaisten ari dela. 308 Shigella sonnei izan ditugu, Eibarko eskola batean agerraldi bat gertatu dalako. Beste urtetan bakarra edo bat ere izaten ditugu, eta adibidez 2011an Gipuzkoan 11 kasu bakarrik gertatu ziren Shigella sonnek. Orduan, hemen izan ditugu agerraldi handi bat izan dugu, 18 urtateko pertsonak batez ere 5 eta 6 urtekoak afektatu dituena, baina 20 heldu ere izan dira kutsatuak, gehienak familiartekoak edo irakasleak edo laguntzaileak. Virusak ere izan ditugu positiboak, 33 rotavirus, gehienak neguan izaten dira azaroatik apirila arte. Norovirus 4 bakarrik izan ditugu positiboak, gutxitan aztertzen ditugu, PCR-en bitartez egin behar dalako, eta hori zerbait komplikatua da. Gehienetan Donostira bialtzen ditugu, ere oso kasu gutxitan. Batez ere, beherakorik izan gabe, oka dutenen umetan. Parasituen artean 15 oxiuro aurkitu ditugu, 14 Cryptosporidium eta 11 Giardia lamblia. Infekzio inbaditzaileari naiz orain. Meningitisak 4 bakarrik izan ditugu positiboak eta horietatik 3 enterovirusak sortuak, eraginak, eta kasu batean meningokokoa. 4 bakteriemiak ere izan ditugu, eta horien artean bat meningokokoa, beste 2 pneumokokoak, horiek pneumonia zeukaten,
ume horiek, eta beste kasu baten Staphylococcus aureus, eta honek osteomilitiza zeukan. Gainera odolean ere Plasmodium malaria bat aurkitu genuen 5 urteko Afrikar ume batean. Faringeko positiboak 53 lagin izan ditugu. Gehienak Streptococcus pyogenesegatik 45 eta 8 kasutan Streptococcus equisimilis. Hau C motako Streptokoko beta molitikoa da. Guk lagin gutxi jasotzen ditugu. Gehienetan pediatrian berak egiten dituztelako Streptokoko pyogenesen testa. Horretik negatiboa edo zalantzazkoa dutenean bialtzen dizkigute bagarrik. Bai Streptococcus pyogenes eta Streptococcus equisimilis penicilliarekoko sentikorrak dira. Konjuntiboetan eta otiko laginetan Haemophilus da ohikoena. Hala, 18 konjuntibo positiboetatik erdian Haemophilus influenza izan dugu, 8 kasutan Streptococcus pneumoniae eta beste 6tan Staphylococcus aureus. Eta otikoko laginetan gauza bea, Haemophilus influenza da nagusiena, baina baita badaude Streptococcus pyogenes, Staphylococcus aureus, Pseudomonas aeruginosa eta pneumokokoa. Guzti hauek amoxicilina clavulanikorekiko sentikorrak dira, Pseudomonas aeruginosa izan ezik. Gainera, 31 parotiditis diagnostikatu ditugu eta guztiek esan dira 12 eta 18 urte arteko gaztetan. Behatzi kasu ere helduetan ere gertatu dira. Kukuts, estulari esateko 18 izan ditugu Bordetella pertussisek eraginak, eta beste bi Bordetella parapertussisek eraginak. Horietatik bi herenak 4 urte arteko umeetan izan dira. 7 eskabia diagnostikatu ditugu. Estalketa mikroskopoagatik, kultiboagatik eta identifikatzen dira. Mycosporum canis kaso bat, Trichophyton raurum beste batean, bitan Trichophyton soudanense, Brilliafricar anaietan, Trichophyton violaceum eta bi Trichophyton ondo identifikatu gabeak, espezie mailara identifikatu gabeak. Ondorioak, ezagutzen dituzue, nahiko ohikoak dira urokultibo positiboetan E. coli da izan den gehien isolatu den bakterioa. Campylobacter da bakterien artean beherako gehien eragiten duena eta gaur egun oso eritromizinerako sentikorra mantentzen da. 2 bakarrik izaten dira resistente. Eta virusen artean rotavirus eta norovirus dira ohikoenak. Behar bada beherekoen artean, gaur egun ohikoena dena norovirus izango da, baina ez da ondo aztertzen. Faringeoan ohikoena Streptococcus pyogenes da, faringitis eragile bezala, eta Haemophilus da konjuntiboetan eta otikoetan. Mila esker zuen arretagatik eta zuen galderen zain gelditzen naiz.